zara, ba, laburra da, bentza, azkarra, elkarrezketan daude, akzioare badago, lapurretan daude, eriotzak, tiroak, eta, bueno, argumentua da, ba, Xabiarrek oso ondo esan duen bezala, ba, anai biren arteko harremana, baina ondo konpontzen ez diren anai biren artekoa da, kasu honetan, ez? Eta urte askotan, elkarren berri izan ez duten anaiena. Orduan zerbait gertatzen da, eriotzala gertatzen da, eta anai biek berri barkartu egiten dira, eta horrazten dute, ba, sekula izan ez duten harremana. Ja, nik berroi urtein grupo ez dira biak. Eta, ba, hori ez, ba, anaietako bat, ba, nahiko txorina da, nahiko txori burua, eta bestea, bueno, empresaria da, eta suposatzen zaio, ba, seriotasun handiagoa. Duan, anai serioak, ba, txolinaren laguntza behar du, eta horrazten da trama, ez? Izan hori zateke, ba, argumentua edo abia puntua. Zer gehiago, bueno, hori ez, honetan baude, anai bakoitzak bere familia duka, bat nahiko familia konbentzionala da, ba, Andrea eta semea eta alaba, beste anaiak berriz, ba, nahiko, bueno, ba, oiko ez den familia duka, ez, ba, neskalaguna eta haren zumea. Eta hori ere novelan garatzen da, ez, ba, ze harreman, ze iztilu dagoen familia bakoitzaren barruan. Zergeiago, bueno, gehien bat, nik uste dut, kontakizunaren guina leialtasuna inguruan datzala, ez, hau da, leialtasuna norekin, norekiko lehentasun hori, ez, obolak ze pixu dauka leialtasun horretan, edo harremanak, edo oiturak, edo, eta hori, nik uste dut, izango izateke da, kontakizunaren guina, ez, leialtasuna nori, hori izango izateke, eta ez da egitazko gehiago,